Orduan, ja, orainan eotia lortzen zula, nola, arnasai erne honta, mugimendu erne honta, ikena izana deskribatuta, zure arreta guzia ikena izan hortan jarrita, edo pentsatzen izan hortan jarrita, edo pentsamendua observatuta, edo egunero meditatuta. Esan dut egunero meditatuta? Bai, bazpare berriro esan dut, edo egunero meditatuta, naizuneran, ze azkeni naiza zure mentia entrenatzen, eta entrenamendu hortan konturatuko za, ikastena izana benetan dela, zu etzala zure mentea. Zure mentea, zure energia badela, beste gabe. Hola, pizten denin eta hasten denin eurra mateko guakin, ohartu ingoza, pang! Eta esango zu momentu hortatik, agian aserra zaude, eske ez dakitzen eta alako bat esango zu, oi, a ber, ta, eta hor bakazu gaitasuna, miola, plak! Konturatzen zen momentutikan, eta ezberdintzen zuen momentutik mente hori da, ni hemenoz, zure aserra energia aldatu iten da. Aserria kanporatu nahi almazu, kanporatu zen ezake, noski baiet, bueno, edo ez, zure bizitza zure erabakia da. Zuk ikusiko zu. Hartzen jugun erabaki guztiak juzte ondoriuk, ez bada hirugarren dimentsiun, ez zatuztelako ikusi, zure barruan, zuk maitasun energiakin baldin bazabiltzen guztia, hoi etorriko zaizu bueltan, horrekin vibratzen zu. Gertaiteke agian, justu kontrako energia txon bat edo etortzia, ez dakit, zuta zelikatu nahin, izaki bat, izan txeke, bineo, somatuko zu hemen, basurdi bazela, somatu iten da bi, Bueno, eta ze pasen da, zu maitasunez josi alimazau, pues eman pixkat, bueno, zu bizitza zu erabakia. Zein da kontua? Orainan, zu nahizun erata, proposamena egunero meditatu. Horrela onduko izu orainan eoten, horrela onduko izu zure mente ezagutzen ze joerakun, ze pentsamendu egitzen, zein inzuriak, zein estin zuriak, oiten nala onduko izu. Bai? Nio zein da gertatzen dena, orainan zaude, ohartu za, ekilibriun daude hiru indarrak edo ez. Eta ekilibriun eoteko hiru indarrak ohartu inbertzu nola dauden. Eta ohartzeko, agian onartu inbertzu ez daudela ekilibratuk edo badaudela. Esto nota bat, nizu minio obio, behitu. Norbatekin konparatu berralde mazu, konparatu zure buruakin, atzoko zure buruakin, edo gaur arratsaldia bada, gaur goizeko zure buruakin, zure osotasunakin, zure mentikin, horrekin konparatu. Hobe zuzela, segi, zure bizitza zu erabakia. Ez zuzela hobe, zuk erabaki. Ohartu, oraina, hiru indarrak ekilibrioan daude edo ez, eta poliki jongoza konturatzen, zer dela eta sentitu dutolako mina esperientzia honekin? Ze pasten zait, ze pasten da nebarruan, eta orduan aukera dakazu, edo iraganeko kontuk lantzeko, iraganeko kontuk eragituen baizute guan, iraganea joteko oitura baldimazu, depresiorako oitura eukiko zu, joera. Edo, eske etorkizuna kontrolatu berrakat, etorkizuneako joera baldin badakazu, ansiedadia bizitzeko joera eukiko zu. Ona da, txarra da, sinistarak eta ze, ona o txarra ez dakit. Ona izan, o txarra izan, horrekin zein gozu, aukera dakazu zeo zeiteko. Depresioa bizitzen baldin bazu, edo iraganeko kezkakera bat gainin baldin badamazkizu, eta iraganak markatzen baldin badu zure oraina, iragana landu, erasko daude, aipatu izan dut hemen barkamenana. Barkamena da, harri-harria ze lortzen duen. Erabat da, probatu. Ona zanin barkamenakin, ze ongi moldatzen zen, azalduko zaizkizu bide pila bat lasai. Hor dakazu, barkamen erradikala, kolintipinen aipatu izan dugu hemen. Oponopono, aipatu izan dugu. Barkamena, beste gabezuk jentzuna, gauerdiko barkamena, nik zuri barkamena eskatzaizu, eta nik zu barkatzen zaitu. Zuk ikusiko zuen, azkenin energia bada non, onartzen zuen denak ikasten nahi gala, eta denak dugula hanka sartzeko eskubidea, beharra, eta abar onartu ingo zu, ez du esaten onartuko zula zu jotzen eotia bat ematen, zu zanpatzen, hirugarren dimentsiun, bueltatu,
Zue bizitza zue erabakia, norbatik jo bazaitu, jarri biria, jakinarazteko persona horrei, ez daudela gustua, ez zaizula gustatu, beste masaila jarri ez. Beste masaila jarri ez da proposamena, Zuri jo bazaitu norbatik ikasteko, zuk erakarri zuen argia hori zehose ikasteko. Zerra, beste masaila jartzeko ikasitzu? Igual boseo klub bat inamertzu, eman hemen eta hemen noan. Izan diteke, ez dut uste. Proposamena da, jaso zunin, ohartu ze gertatu da, aserretu nahen, aserretu ze piztu zait, nik nerekiko duten kritika sentituna zela, gutxio sentituna, ze piztu zait hor, hoi itxian landu. Momentu hortan, burruka baldin bada, pues una albazuk korrika eskapo, jon. Ja, hoi gaurko eguna pasa, biharko egunin, eman dizun persona horrena jon, pues zuk ikusiko zu, nola edo legalki hona izun bezala, minio hoi pasatzen ez utzi. Ez, gure ardura da, gure burua defenditzia. Ez pasa moldatzen, lagunez inguratua zaude, beti azaltzen dira laguna zu laguntzeko prest, eskatua aholkua prest daudenin. Hor bat dugu ikasgai bat, gizakiak, eta da, nolabait, hanka sartu dutenin, niri iruditzen zait, nik sartu dutela hanka horreaino humiltzeko prest baldin banoz, baina orduan pizten da, orduan nik gai izan bertut bakarrik buelta emateko honei. Ez da hola. Badia gauzatxo txiki-txikiak moldatuko zana, baina marroia handia baldin bada, ez dut uste. Agian zu bai, baina orokorrin ez dut uste. Laguntza eskatzia erra da, berdanin. Baina laguntza eskatze hortani, obserbatu barrua, obserbatu, ikusi, erneon, ze bizitzen zu, nola bizitzen zu, nondik bizitzen zu. Eta hola poliki-poliki jongoza, zu izautzen, badela garaia. Ez zure mentea, hoi izautzetzu. Ez bestik zutaz izautzeutena, hoi bak ez du zer den. Zure doaiak, zure olgunik, zure oitxurak ez hau zu, minio, zuregan erne zaude momentutik zure oitxurak aldatu ingo dira, Zu ordunta benetakuagoa izango za, eta ordunta aldatuagoa, ordunta gutxio ez autuko zaitu inguruk, naiz pentsatu izautun zaitula. Animo.